hasiko gira beraz. Austini lehenitza. Lehenik beste nomea handien dinik. Plaza egiten du hau beste jenden aitzinean mintzatzea eta Liberian beldur eta uzkur. Ezen ongi irrandukan bezala hemen ikusten ditut jendeak ni baino hobeki izagutu dutenak Jean Erika, ordean lakoa teiten da, mintzatzea. Jakinez, badirela hemen jendeak, untsa badakitenak Erikaren berri. Beraz, alare hasiko niz, beraz, Jean Erika amikozeko aldakuntzaz, hemen duzue liburuaren azala, liburua zonbait baditut salgai, zonbaitek ez ari maute honore osia, eosten halko ote. Hala, beraz, Jean Erikaren potreta, gizon edera, poneta egin, eta eskaldun buia. Hala, beraz, bilduma bat eginen dut laster, nor zen Jean Erikar lehen partian, gero bigarren parte batean aipatuko dugu 1945-eko gerlaz 1991 arte, urte hortan hil baitzen, gerla ondoko egoera, eta frantsesez le 30 glorieuz deitzen da, beraz, 90 urtez hor, garapen ekonomikoa handia izan da, aldaketa handiak izan dira, eta biztan dena, amiku zen ere, aldaketa handiak izan direla. Eta azkenik aipatuko dugu, Errekarten obratzeak zer egin duen, zer utzi duen amiku zen eta beste tokietan. Hara, behaz, nor zen Jean Erika, denek badakizue, laborari semia, Xubia etxaldean sortia, horra haren, mila behatzion eta behatzian. Aita hauzapeza zuen, 45 urtez, horra hareko hauzapeza, Ibar negara intiara, denbora hartan denak Ibar negara intiarak ziren, erra ebaita Eliza eta kontserbatismoa, argunt sartua, eta 1943an zendua. Familia fededuna, biztan dena, eskolegian, hiru otio apez, bi Txilen eta bat Lasan. Eta behaz, nola ez, familian norbait behar zen, apezgai edo selora, edo behaz, Jean, apezgai bezala, ikasle sartu da lehenik Baionan, eta gero Belokeko seminarioan. Ezen, piskat luzea da esplikatzea behar da, baina 1905-eko legea izan zen, separazioan de l'Eglise et de l'Etat, eta behaz kongregazione asko kanporatuak izan ziren, eta hoietan Belokeko fraileak, izan zaten du, hegoalderat joan behar izan zuten, eta seminario tipia ere gitzia izan zen, eta Liburian aplikatzen du, nola fraide batek sekularizatuz, errabeita zibil bilakatuz, Belokeko komentua bere gain hartu, eta behaz han egin zuten seminario tipia, behaz Jean Erikarek han eginak ditu ikasketa handana. Lau anaiak baziren, hiru zenduak, bia gaztetarik zenduak, pozoinatuak, eri, xuxen, ez dakit, xuxen, ez. Hiru garrena aldiz afera iluna izan da, horraren, hori, anea zaharena zen, eta horraren hauteskunde batzuen ondotik supituki hil zen. Zomaitek diote pozoinatua izan zela, eta beste atzuek, behar bade bihotzekoak ere mantzila, dena den laginak eramanak izan ziren edo eramaitekoak ziren bordelera eta bidean ez dakitze gertatu zen, dena den afera sekulan ez da xuritu. Hara, hemen duzue Belokeko argazki bat, piskat. Hara, guai aipa dezagun gaztagoa. Apezgo utzirik bordelera joan da Jean Erikar zuzenbide ikasketak egitera. Denboraetan, 1984-86, Front Populaire, denbora nahasiak ziren, Kalapital, gogorrak eskuin muturarekin bereziki. Baziren talde batzu, La Cagoule, Camelo du Roi, Action Française, Moraz, Croix de Feu, eta hor, txailaren seian, 1984-an, sekulako manifestaldi bortitza antolatu zuen eskuin muturak, eta polizarekin izan ziren tirokalak eta gainateko. Bordelen, fededun progresista bilakatu dela. Aldaketa osoa,
konsermatismotik progresismora pasatu da, eta hori Pierre Letamendiari berak aitortu zion, nola sekulako aldaketa izan zen bere buruan, bordelentzelarik eta pixkat ultra eskuinarekin kalapitara izanik, eta anarkistekin eta kontaktuan izanik, bere ikusmodea agas aldatu zela, eta denbora hortan egin zen LOB egunkariko kide, eta urte luzaz LOB irakurri du egun guziz. Sarri gineniz berriz LOB horren aipatzera. Hara, behaz ikasketen pagatzeko, Banco de Frantzian sartu da langile bezala, eta hor, sindikalista bilagatu, eta jakina ez dena, CGT-ko kide. Sarri erakutsiko da uzet karta, frogatzen duena, bon, CGT-ko kide izan zela, eta sindikalismoan egin ditu bere lehen militante urratx, ba CGT-an, bai eta gero laborantzan ere, laborantzan etxera gine eta sindikatan sartuko da, eta sindikalist gisa eginen ditu bere lehen urratxak. Bordele utzi eta anaia zaharen ahilik etxea gintzen, eta etxean laborantza martxa hazi behar zen, baina etzen aski bizipidea egiteko, eta beraz asurantza asaltzen hiltzen zen, etxez etxe, bai eta ere, geometre, bere anaiak geometre bulegoa bat zuen, eta behaz geometre bezala lan egiten zuen. Eta jala, behaz asurantzarekin etxez-etxe zabilala, egin zuen behikiako etxekandere gaztearen ezagutza, eta jan ezkondu Marguerite Kaskurekin, eta behaz bi alaba izan dituzte, Georgette eta Maite. Jala bere gaztarua. Eta hemen duzue, behaz CGT-ko karta, mila behatzen eta oita amazazpikoa. Gerla denboran bihitzez, Frantzia ekialdean mobilizatua izan da, metzeko alderdian, preso hartua, baina alemanek ez zuten eta eraman, eta behaz ies eginta etxerat itzuli zen. Eta etxean, la linea de demarkazioan salbatareko bidea zen, eta hor liburuan kontatzen dut, resistentziarekin nahiz eta ez ofizialki, bere lana egiten zuen paperak pasatzen, eta Georgette kontatzen du, nola haunioa zelaik, pasatzen ziren donapaleura buruz, paperekin, eta zaiapean gordezen zituen paperak, eta jala kontatzen du ere, egun batez, bizikletan garrozeko patarari gora zoala, bere paketa erori eta sekulako papereria heratu, eta zorionez neok ez zuen ikusi, edo ez ikusia dena egin zuten, dena den, horretan finitu zen. Hara, gerra denboran, behaz, hara, izan dira, bera bezala, aniz jende hemen gaindi, beren lana egin dutenak resistentzian. Gerla ondoa. Gerla ondoan, behaz hori epeatuko dugu gehienik, 1945-etik 1990-ra arte, ekonomia pentsatzeko handen bezala eta laborantza berpiztu eta ber eraiki behar ziren. Gabezia sekulakoa zen, 1949-ra arte, tiketak behar ziren jateko, etzen jaten nahi bezala. Eta importazioak alta Frantziak, lurrak bizikionak dira laborantzako, baina ez zuten lurrek emaiten biztanlen asetzekoa, eta behaz importazioak behar ziren egin. Eta 1948-ko 1960-ko zen bakarrik ekoizpena. Hala, gerla ondoan laugarren errepublika zarria izan zen, 1945-ra. Hamabi urtez, 22 gubernu, 24 presidant, eran egeita, kasik, 6 hilaite guziz, gobernua aldatzen zela. Vietnameko gerla, Algeriakoa, Tunisiakoa, Marrokekoa, eta horien ondorioz, Bolkaren Errepublika, eta De Gaulle, 1948. Eta beti eskolarian txuri eta gorriak, Errepublika eta Eliza, eta beziki eskolaliburua, zen hor gai minberatsua, politikoek, bon, APS-ekin usatiak behar zuten eskola publikoa, eskola privatua defendatu. Laborantzaren aldaketa nagusiak. Laborantza agas gibelatua zen, izoztua bezala. Zeren dako, zeren 1950-an, La Commune de Paris,
burgesiak, frantses burgesiak sekulako beldurra izan zuen eta bere ontasunak eta poderiak eta galduko zituela. Eta beraz, indar elektorala importantena laborariak ziren. Eta behar ziren laborariak atxiki, behar demezala, eskupeko eta ongi bozka zezaten. Beraz, laborantza arras giberatua zen. Etxetiergoak importantzia handia bazuen, gero ikusiko dugu, aniz lekutan, bon, amiku zen, baina baita ere beste toki askotan, landesetan adibidez. Mila behatzen eta berroita seieko legea onartua izan zen, eta lege horrek emaiten zuen etxatierer galdegiteko dretsua afermara pasatzean, eta untxalaz, derrigorez edo obligazionez behar zuen nagusiek eman. Edo kanporatu edo bere gain hartu. Laborantza liberatua, izoztua, eragin elektorala, bon, etxetiergoa, laborariak zapalduak, berroita amaseieko legea, baina amiku zen aldaketak berant gertatu dira adibidez, landesetan eta beste tokitan, etxetiergoa goizau utzia izan da, baina hemen beranto kanbiatu dira gauzak. Zendako, hori aipatuko dugu gero, Jean-Claudeki. Eta hor aipatu da da, alare, Mazondo, Beñat Mazondo, eta bere aitak egin duten lan ikaragarria, etxetierrak laguntzeko, beren egoera aldatzeko. Gero, ahamera da, laborariak formakuntzari gabe ere zirela, eskolan guti ibiliak, frantsesa ez beti untsa menperatzen. Eta hor, aipat ezagun, behinta berriz, Giazia. Giazia, bon, jadanik Pitroren liburia irakurri utenek, edo Pitroren historia kontatzen dakitenek, dakite untsa Giaziak zer eragin izan duen eskoleria, bereziki. Eta behaz, Giaziak gerla ondoan, formakuntza ekarri die, hemengo gazte, goizik utzirik eskolak, behaz, amara urtetan etxean, eta eskola guti, eta behaz, Giaziarekin gogoetak eta egin dituzte, eta emeki hemengo giderak beren esku hartu diuzte anitzek. Liderak sortu dira, horietan Pitro ezala. Alors, etxetiergoa. Labur eginen dut, nahiz eta liburuan importantzia handia emaiten diot, ezen uste dut, nik hasteko irakurri dutan amikuzeko gauzetaz, kasik neok ez du aipatzen, alta, ene ustez, ezaugarri nagusia hemen etxetiergoa izan da, ezen horrek zarpaldurik atxiki ditu hemen bazterrak urte luzaz. Feodalismoaren antzako, behaz, antzakoa da etxetiergoa, lur jabeak, jaun eta jabe, sindikatetan, kooperatifetan, erriko etxetan eta kargu politikoetan. Behaz, denak beren esku zituzten eta denak untsa menperatzen zituzten. Laborariak zapalduak eta hemen aipatzen dut, Dona Martiako aldaria, azaroaren amekan, behaz, txatirak aldatzen ziren beren etxaldetaz. Mila behatzen eta berroita seieko legea aipatu dut, nola gobernuak lege hori sartu zuen, aferma nahi zutener, txatirek aferma nahi zutener emaiteko, baina hemen berant gertatu da aldaketa hori, eta berriz aipatzen dut hor eta Mazondo. Gero, behaz, desagertzea berankora izan da, eta auzi eta iardokitzeak izan dira, eta hori Jean-Claude utzi gogorakot, hortaz hitz egitera. Halare, liburuan aurkituko duzue petizio bat, hirurogoi etxeko jaun, etxaldeko, etxaldeko, ez, nagusiek, denetain ikuste, ez etxetirrak bakarrik. Eta horiek, eta salatzen dute, ezen legia aplikatzean lur jabek edo aferma emaiten zuten, edo etxaldea saltzeko zartzen zuten eta anitzetan laborariek ez zuten sosik erosteko, edo bestenaz, beren gain hartzen ziuzten, berek lur jabe jartzen ziren, eta mutil bezala hartzen ziuzten, adibidez, etxatierrak. Eta hor, bada, liburuan, petizio bat, hirurogoi laborarik izenpetua, eta hor, asaldatzen dira, horri buruz, eranez, ea zer nahi duten hemen, eta Argentina bezala peonak eta nuna izarri, eta lur jabea handi batzu
numait bizi direnak eta holako laborantzaik ez dutela nahi. Ez ene ustez biziki interesantea da petizione hori. Hala, feudalismotik produktibismora. Laborantzaren beharra aipatu dugu, nola janariak eskaz ziren. Ean ez janariak bakarrik, ezen Frantzia ber eraiki behar zen, eta ber eraikitzeko kanpotik behar ziren erosi, tresneria, mekanikak eta gainerateko lehen gaiak ere. Eta errekarrek behin baino gehiotan aipatu du laborantzari behar zela harta berezi bat egin, ezen laborantzak ez du bakarrik janaria ekartzen, benen dibisak ere eta ekartzen alditu untsa baliatia bali ma da laborantza, eta gauzak kanpo erresumetarat sartzen badira. Teknika berriak ordion agertu dira, inra ordion sortu da, tresneria ere ordion hasi dira, Ameriketatik lehen traktora funtzian Jean Errekarrek izan du, hemen amiku zen, eta plan Marshallen baitan ardietxia zuen, eta Ameriketatik din traktora sarri ikusiko duzue argazkietan. Haziak, landare eta berentzat, onkailu, agrokimia, belarra edo mamutz pozoin, eta gerla ondoan ere hori denak garatu dira, teknika berri horiek denak, eta gobernuak zarri zuen abian vulgarizazio. Baziren teknizianoak, grupomando produktibite eta hori deitzen ziren, eta horin lan hazen teknika berriak, aziak, onkailiak nola ibiltzen ziren, eta horiek denak eta garatzia. Ordion sortu ziren ere zeta, ordion sortu zen lehenbiziko zeta, sarri aipatuko dugu, ez du badio behar bada guai hori aipatzia. Baina alare, René Dumont aipatuko dut, ez dakit, anitzek zautzen du bete, René Dumont. René Dumont famatia izan zen, ezen lehen ekologista izan zen, autagai bezala, eta famatia egin zen, basoat urekin eta hasi zen, telebistan erraten, hemen dik zonait urtean buruko, ur garbikola ez duzu izan zen, ekasunan behar da. Hara, bakar-bakarrik erteko, garai hartan, denak produktibistak ziren, denak. Dumont lehen-lehen, ezen hori zen, eta gobernuan teknika berrien alde mintzo zena. Eta behaz, emeki-emeki, laborantza joan da, laborantza joan da industrialari buruz. Laborantza industrialari buruz. Produktibismoari buruz. Pisani legeak jintziren gero, 1929 eta 1932. Eta horin helburua zer zen. Horin helburua zen etxaldeak haunditu behar zirela. Gazteak plantatu behar zirela. Laborariak elkartu behar zirela, formatu behar zirela. Beraz, la politik de struktur deitzen da, pisanik eta abiantzari politika, eta horien obratzeko, zaferra, hori tenek badakizue zer den, IVD badakizue zer den, hori zen zarra erremaiten zen laguntza, laborantza usteko gaztean esku. Groupement de producteurs, bon, là vous l'avez dit, quel carton vert douté, Belen Moskiden, Obeki, Chatseko. Orduan, surtout d'aller, Mercato Batua, et à la PAC. Bainan, Emeki Emeki, Technica, Hensilen, Angi Baliatouak, surproductionné à Gertuga, et à Garayartan, Giscard Nemboulan, le pétrole vert deitzen zen laborantza, eta Frantzia zen munduko bigarren erresuma esportatzailea. Eta emeki-emeki agertu da sobera laborari bazela. Eta hor dion Manchot, le plan Manchot eta le plan Vedel, horiek mila behatzen eta irretan eta sortzia aldean egin ziren, Manchot zen Europako kargudun haundia, eta haren teoria zen behar zirela laborarien parte handi bat kendu, gelditzen zirener ere muak emendatzeko eta rentabilitatea maiteko laborari etxea. Laborariak aldaketaren menpeko, hori ez duzu edeus ikasiko, urbanizazioarekin hiritarrek janari prestak galdatzen dituzte. Emazteak lanean dira eta sukaldaritza guti
egina presta nagusi etxetan tenore hartan. La consommation de masse, etxe tresnak, frigoak, labiak, arropa garbitzekoak, denetan, autoak ere, supermerkatuak nunai, eta standardizazionia. Agro janariak egiteko industria agroalimentariak. Errekaren ibilbide politikoa. Horareko hausapez izan da, mila behatzen eta berroita bostetik, hirretan eta jamekara erran ebaita, zendu arte, beti hausapez egonda. Abikuseko kontseilari nagusia izan da bostaldiz, hori ere mila behatzen eta berroita bostetik, hirretan eta jamekara berroita bostean, berroita hamekan, berroita hemezortzian, hirretan eta lauan, eta hirretan eta hamarrean. Eta kontseilu nagusian erran baiteke liderretarik izan dela. Kargu baliosenak eskutan zituen izan zen lehen dekari orde, eta izan zen ere finantza elkartearen buru, edo batzordearen buru, eta behaz, bazakien diru laguntzak eta nola ardietxi, nola baliatu, eta horiek denak ongi menperatzen zituen. Presidente orde eta finantzaltan dira, bai? Deputatu gialdiz izan da, 46-etik 51-ra, eta 55-etik 56-ra. Senatur hiru aldiz, mila behatzen da 48-an, 49-an, eta 55-an. Politika aipa dezakon orain. MRP-ari esker abiatua da politika. Ezen, mila behatzen da 55-an, hausapez izendatua, kontseilari nagusi izendatua, eta MRP-ak sekatzen zituen gazteak, gazte berriak, buru berriak, aurkezteko hauteskundetan. Bakizue zer den MRP-a, Mouvement Républicain Populaire, bon, giz bat eranen dut, hortaz, MRP-a, ostiona aipatu dugu, Geistino Progresistak. Beraz, Geistino Progresista horiek sartu dute mugimendu politiko bat, deizatela, Le Mouvement Républicain Populaire. Eta hori, ez dut hastirik hemen denak kondatzeko, baina argunt ezkertiara edo progresista ziren. Eta behaz, hauteskunde biara munean behar zituzten jendeak presentatzeko deputaturako eta edo zena kargu politikoetako. Eta behaz, hola egin ziren errekaren bila, eta errekar MRP-ekin presentatu zen. Eta behaz, pasatu ere, deputatu ezala, mila behatzen eta 56-an. Gero, behaz, omena eta egin lanari esker, lider zentrista bilakatu da. Denak bere etxerat astelen goizetan edu ziren. Hori zen eskolegian buru, bere etxera egiten ziren kontseilari nagusiak, astelen goizetan, asteko lana eta dosiera prestatzeko, eta, bueno, eskat errekarrek kudeatzen zuen talde hori. Kafia berotzeko hartien. Eta, gara, behaz, zer egan ezagun bestalde, baserri aldean zera bozkatua gehienik. Eta bihar nuan, asko bozkatua zen bihar nuan, bihar nesek, biziki maite zuten. Aldiz, hirietan dena kontra zituen, burgesia, komersantak kontra zituen, ba Maulen, ba Donapaleon bereziki. Gara. Zer erran gehiago, senadoan egin duen lana, nik bi gai aipatuko ditut bereziki, beti bere aldarrikapen eta kezka nagusia laborantza izan da, laborantza, laborariak behar zirela lagundu, hartatu, eta bigarrena Parise eta Provenzia arteko harremanak. Beretako ez zitzaion ongi duritzen, Parisek biltzen zituela, bere haunditasunaren kudeatzeko, zerga sobera bere ganatzen zituela, eta poroskilak usten zituela, eta beste lugalder. Ara, hori zen bere kezketarik bat. Abertzaletasuna, aipatu gut gero, ondotik, zer harreman izan duen abertzale mugimenduarekin.
Obratziak amiku zen. Azpiegiturak eran behar da mila behatzion da berroita bostean laborantza agazgi hilateoa balima zen. Azpiegituren aldetik ere Donapaleuko kantonamendia agaz gibela zela. Bada erran bat, erten du Morbihaneko departamentuarekin Pirene Atlantikoak direla gibelatuena, gutienik gauza egin dena. Erran behar da ordion arte hemengo hautetxiak ziren Ibarnegarai, Berar, de Chevigné, Tixie Vignanko, hala hori bilatzen. Eta horiek sekulako predikari ederak ziren, baina ez zuten tutik egiten. Hara, behaz, hara, pixkat gauzak aldatu dira, eta kantonamendua agaz gihilatia zen ura, agindara, bideak eta gainateko horietan. Eta hori izan da, Jean Ricaren lehen lana. Lurberriak egin ditu, 15.000 hektara lurberrituak edo antolatuak eta egokituak, sasi, larre, bide, etxaldeen eremuak kasik bikoiztuak izan dira. Eta errekarrek erten zuen, lakeko industria bezan bat ekartzen zutela lurberri horiek. Lurberri kooperatifa, hastapenetik errekar lurberri kooperatifa zen, baina etzen gideretan, behaz, mila behatzen eta berroita amalauean, gazte eta alde batekin, sartu dira kooperatifan, buru eta kanpo zarri diuzte, Arno Dabadi eta bon, beste garai hartako ekipa. Gabi eta, bueno, ez dakit txuxen. Nibano iki balak izuen, hori? Lurjabiak, ba, ostion nahi batut, nola kargu guztietan horiek ziren buru, sindikatean, kooperatifan, horiek ziren denetan buru. Eta behaz hor izan zen lurikara, eta berroita amalauean, behaz gaztiak eta sartu ziren kooperatifan. Hala, hala, gero Sokorri Osasun Zentrua ere egin du Osasun Zentrua handia, ezen hor ere historio luzia da eta esplikatzeko, ezen Menviel ningurian, zerorek bazuten zaharretxe zentro bat egina, eta Menvielek hori inazien eta klinika bezala, edo operazioenak egiteko, baina ezin bizia zuten eta esketa ibiltzen ziren, eta azken finean zerorak gintziren Jean Ricaren ikustera, eganez, bueno, bai, zein behar du, atea esten du, soluzioneat behar da harrapatu, eta urmikekin harrapatu zuten soluzione berezia, Frantzian neone eta egina izan ezena, eran nahi baita herri elkargoak egiten zituela egoitzak eta eosten tresneriak eta gainerateko, eta langilek martxazten zuten eta urteko saria maiten zuten, amortizamendiak, investizema horien amortizamendiak, eta hori zaila izan zen ardiestia, ezen administrazioak ez zuen biztan dena horako ikusi nahi ere, baina errekar tematu eta ardietzi zuen azken finean horren izaitia. Gero formakuntza ere, formakuntza lanak hori aipatu behar da, gizon argia zen errekar eta ikusten zin, jendeak formatu behar zirela, eskolatu behar zirela, ba laborantzan hartzeko, bai eta ere beste ofizio baten harrapatzeko kanpoan. Eta behaz, hara, emeki horre amikuzeko auzapezen elkartearen bidez, sortu zuen frantsesenia. Garrikoitzenia, artez, eta liceoa eta kolegioa. Eta gero baita ere turismoa, kultura, piscina eta gainerateak. Kultur zentroa hori zen bere proiektuetarik bat, nahi zuen kultur zentro bat, ba eskual kulturaren zat, ba hemengo gaztek zerbait izan zezaten. Ez da egin. Ze? Ez dela egin. Ez. Ez da egin. Gauzatu gabeko proiektuak.
Bueno, lize teknikoa, hori, oste hona ipatu dut, plan mantxolt eta errekar eta funtsian ari jende, oartuak ziren, laborantzan ez da den dako bizitzeko molde. Behar da, beste zerbait agabatu, beste lan bide, ogi bide zerbait behar da agabatu, eta behaz, hortako behar dira industriak, eta industriak behar dira erakarri eskolerirat edo amikuzerat. Eta hortako langileak behar dira, langileak formatuak, eta jara, behaz, hortako liseo tekniko bat behar ezkoa zen, Maulen egina izan da, baina bon, errekarrek nahi hongo zuen Donapaleon egitea. Jara, gero kultur zentua, uste nahi patu dutana, gazteentzat, eskual kulturarentzat. Iruñearekiko lotura, hori ere gauza bitxia, errekar, Iruñatik salbatarrera edo salbatarrerat bideaten egiteko argunt alde zen. Hara, geroztik gauzak ez dira berdin joan, aldatu dira. Gero baita ere, amikuzeko oiana eta nahizin, antolatu turismoaren, turismoa garatzeko, turismoaren zara. Errekar eta eskualeria. Errekar eta eskuala, bon, errekar eskuala bat mintzo zuet. Eta bere, bon, erramear da, gara jartan, jende gehienak eskualdunak zirela. Eta behaz, normal dela, eskolaz eta mintza zedin. Baina, bon, bere mintzaldi eta bere, nola erran, bere publizitate elektorala, eskolaz eta elebiduna zen beti. Lafitte kaloniegarekin bazituen harremanak, eta Lafitte zautzen duten entzat, Lafitte izan da, eskualtasuna, eskualeria, eskualaren alde, defendiatzaile, sutsua. Herria aldizkarian, bai Basque Claire edo eta egunkarietan. Errekar eta enbata. Bon, enbata, bon, denek badakizue zer den, nor den, eta 1970 urteetan sortu da enbata. Beran bere bataio ofiziala erranginezake 1973an izan zen, apirilaren 15ean, itxasuko sarta, eta bozkatu zela, edo onartu zela, eta hantxusen hantziren errekar, eta labegurri, eta gainerateko. Eta behaz, erran behar da, hastapenean, afen, nik liburan rola zartzen dut, ez dakit txusen den edo gaizki, ara iduritzen zau, uste dut, labegurri eta errekarrek begionez ikusten zutela enbataren sortzea. Ezen gazteak, eskaldunak, lurraldea mugitu nahi dutenak, zer piztu nahi dutenak, eta hori, uste dut, gogo honez eta begi honez ikusten zutela. Baina gero ze pasatu da, emeki, bon, bestaldetik dindila ieslariak, beste ikusteko molde bat zuten, beste jokan molde bat zuten, bueno, indarkeria eta bon, gai horiek denak ziren, eta bon, iduriz ez labegurri eta ez errekar ez ziren arras ados horako jokan modiarekin. Eta behaz, 1974 eta bostak arte hortan, entxeatu ziren indar politiko berri baten sortzen, indar berri deitzen zena, piskat euskal zentristak eran ginezake, eta hala, piskat, enbatatik aparte, baina ez ziren luzaz bizi, iruzpala urtean buruko gauza gelditu zen. Gero, erran ezagun, Jean Errekarrek bere azken egunetan, azken denboretan, izan ziren hor, ieslariekin gose grebanak, kanapitak eta bon, historioan ez izan ziren, eta Jean Errekarrek ieslarien defentsa hartu zuela, behimano gehiotan, eta bere azken ateraldietarik izan zela Burgoseko auzian, auziaren kontra izan zen manifestaldia. Bilduma bezala, finitzeko. Eran ezagun,
Jean Ricard gizon argia zela, pragmatikoa, etzen predikaria hundia, baina gauzak egitearen alde, eta langilea azken momentu hartio, eta hor, komparatzen alda pixkat Jean Pitrolekin. Ez zuten irabazia berdina, ez dira, nola egan, ez da denetan konparatzen da, baina jala ere, bi gizon horiek beren indar guzia erriaren zerbitzuko ezagir dute, uste dut, hori erten aldela, eta horren ondorioz, biak gazterik zendu dira. Eta bien artean izan dira, harremanak, bilkurak, eta bon, bazituzten loturak bien artean. Bigarren pondia, azpimaran ezake, nik sindikalismoan, sindikalista espirituarekin abiatu dela Jean Ricard, bai bankoan eta bere geometro eta lanetan, bai eta ere laborantxan, sindikalista bezala izan da lehen urtetan. Progresismoan hasia eta hasia dela. Hirugarren puntu bezala, azpimarran ezake, bere lana egitean, ez da bakarka ari zan, baizik amikuseko hausapazen elkartearekin, elkartasunean. Bai ura, bai argindara, bai bideak, bai eskolak, bai sokorri, bai horietan denetan, beti amikuseko hausapazak elkartzen saiatu da, eta horren bidez ardietzi du behaz egitea egin duen guzia. Bere lura eta eskual nortasunari atxikia gauko begiekin ikusiz. Notablea ote, hori eran nahi dege, notablea zen edo ez zen notablea. Notablea zen, biztan dena, autetxi guztiak bezala, autetxi bat jendeak edu zaizkio, Fagore galdezka edo laguntza galdezka, eta autetxiaren bete beharra da zerbait errepostu ekartzia. Eta behaz hori bada, baina ez da erten al, hori dela bere funtsezko jokamoldea, ezen lehen txau aipatu dutan bezala, hausapezekin elkartasunean egin ditu kasik lan gehienak. Etzen alderdikari porrokatua, badira zonbait autetxi, beren alderdia hori dute. Baina, uste dut, espiritu zabala haua zela, eta minbera zela ikustea ze karapitak baziren politikoen artean, hanbeste gauza bazelarik egiteko, eta ez deuseko gauza batzuen gainetik, gauzak zatitzen zirela, batzuk bestean kontra, eta hala, nola egan, bere alderdikari eza hori frogatzeko, lonik sortu zelaik, behaz lonik zer da lonik, Office National Interprofessionnel de Cereal. Hala, hori Luciada esplikatzeko, 1986an Front Populaire sortu zuen hori, ezen ogibila ezin saldua zen, edo argunt merke saltzen zen. Eta behaz merkatuan organizatzeko Front Populaireko gobernu ezkerrekoak sortu zuen lonik. Eta lonik horrek kontrolatzen zuen ogia, estokatzen zuen sobera balima zen, eta gero berri zartzen, eta presioak egin batean atxigitzeko. Eta biztan dena, nola Front Populaireak egin atzuen neurri hori, eskuineko jauntio guziak, guai, Rusia bezala sovietizazioan de l'ekonomien ikitakita ze hau eta gua, eta Donapaleun bilkura egin zelaik, Jean Ricard alde agertu zen, onikaren alde. Hala, zoin urtetan, diretan oita bostean, Mitterrand eta Gogoren arteko hauteskundia izan zelaik, berak zion Mitterrand dako bozkatu zuela, beraz etzen bere alderdiaren edi fidel, biziki fidel, hala. Beraz, azkenik erteko, beraz, gizon horrek lurraldea markatu duela, hori ez da dudarik, eta liburu batean merezi zuela horren aipatzea. Argazki batzuk pasatuko du, piskat lasaitzeko. Biziki... Nik egan dezake, ez zela hausak bizekin bera. Laurari ginean zen, ba,
Eta ikusten duzuen apez gai hoi, aita zen. Eta munduan... Ah, bo! Eta lasako apez da, eta ene asama, ama abeste tantatzu, eta familiako. Familia. Bon, segi. Hori izautzen duzuen. Bere ama... Bianeak. Eta bianeak. Jean-François eta Jean. Estellak. Oita Agustian. Estellak. Arbehitian. Hori kontseilu nagusiko bilkura. Etxeberian txak, bai guriko kontseilaria. Jarekar. Poirier, jo peti, non nira bestek peti entxe. Peti, peti. Nun. Hau esko. Lehen hauen, entxe. Oi, mani puzte. Baxite, kan lahtik, zumeiko. Hau gira lego lego, denak. Ah, hau da, argazki edera. Hau gira, delako jauntzuloak, lego lego xapeletan, parapareuko merkatian. Kontrolatzen laborariak ea untsa gobernatzen diren. Alo, zaude. Hor nire aitatxi hor da. Azkena ez. Kasku? No, Erika. Erika. Gileko hi. Bo, nik ez baititu zautzen, liburian egituko dut. Alo, Davadi, hau ditake, hau. De Castelbajac. Léon Bérard. Monsieur Jean Ibar Negaray, Famatia. Gerasag. Gabi. Echat. Hala, behaz hazi un chat. Bo, hala, berriz, hauzalora dugida, hala hemen bianeak. Berriz, hau soldado goa, hemen duzue... Algerian. Erizain. Hala, berako CGT karta. Dona paleuko merkatia, plaza, prezneria. Hala, senatuan zelaik, bereziki, anitz delegazione joiten dira, frantziatik, kampo erresumetara, bilkurak egiteko, alemanak egiteko. Habeaz hor, Japonian zen, Japan Airlines. Ah, eber bade Rusian, Iban horiki badakizu. Hala, hemen berriz, Jean Borde. Prekomeria. Eta, hau ez dakit norten. Prefeta. Echeverian txar, eta hau. Ez dakit, nik ez. Hau... Hau, ez da Bidu? Bidu? Ez, oi ministroatzen. Ministroatzen. Eta, ez da Jean Borde. Eta, egin behar. Hau?
Ah bon, Camino. Ah, Matia. Ara lurberrien egiten. Agotin, agotiko lurretan, benietan. Zarekar bade bulegoan, hartuarekin, hartu magorekin. Izani. Bosk. Le petit, je connais quoi? Ah ouais. Et ta tino, on est avec ce qu'il a fait. Et ta salle nave, mais je t'ai débouté à toi. Et ta idame, je Amen. Ah, mais c'est même. Du gros, Pisani, avec la. Ah, ou si petit. Mais c'est. Ah, ou c'est un caricat. Eta horien aharratu ziren, goetxen basatia zen historioa, bazke bi etxe itzen zituzten. Eta bi etxek bazuten berroita hamar zaku beno gehiago. Horien behar zuten, eta rikara eman, pastiza, etzen rikari, pastiz. Eta goetxean intzielaik, atxean, bau, bero-beroa zien, eta baziren, eta zilekoa eta arbatze. Eta arbatzeko gizun batek erantzuen kuku zilekoa. Eta hartan aharratu ziren. Joka untsi etxein behar nen. Baina blasatka izan zen, eta horrean aitak erantzuen fini. Fini, beste urtean ez da batu zaigi zain arbatzen, eusiko du mekanika. Eta hemen eta Thailand edo nik egiten, no? Thailand edo nik. Hemen berriz eta hartua, nik uziko hartua, hobeena. Behia kadarretik. Ez da, garrusan ikuste bat, garruseko behia. Lehen hogi joitiak. Hogi baitiak. Traktorak, traktorak. Lehen traktorak eta... Gaztiak gidari, eh? Nik egin ditut eta konkurrak jo, edo... Konkur de labur? De labur. Ah, hori aitatxi? Aitatxi, maika eta egin. Eta hori, zuritxarez, ehorzketak. Eta horzen fini. Miresken. Gaur, amikuzeko historioa barnatuko, entxatuko gira beden barnatzea, amikuzeko historioaren barnatzea. Barnatu dugu Jean Ricardren bizitza angulotik, eta historio horrek badu, beste, historio horretan sartzeko bada beste lehiorik, edo bentsi beste dortarik. Amikuzeko historioak beti sopatira izan eukandu. Alde batetik teknika, aipatu dugu biziki laborantza, laborantza modernizazioa eta nola egitatu den eta bada ere beste alderdi bat sozialagoa dena eta alderdi hori zabaliken badu aspaldi xede hori badugula alderdi horren ikertzeko. Eta xede hori badugu hamar urte nahi dugula ikertu eta ez idean, eta bon, azken bizpailu arte horietan hasiak gira ikertzen. Eta bide erditan gira, beraz gaur gire dauzet zeit bildu matxo bat, laburra, bezenez matxin kesatuko da. Horieke. Horieke, erdi. Beraz, beste angulo batetak. Beste lehio batetak sartuik. Nahiz eta hasigien aipatzen. Etxite errua, amikuzeko historioa ez da usak onkitzen al, ez bada etxite errua aipatzen.
Beraz, lehenik gaian sartu haitzin, denek diakin behar usi, zer zen etxiterkoak, emengo gazte zumeitzuk ez dakite, eta berde zahar matzuke ere ez, zer zen etxiterkoa, zer ziren lurren jolazteko manerak epokarta. Beraz, amiku zen, baita eskolerria eta frantzian guztien, bat ziren, hiru lau lurren jolazteko manera. Lehena, biztanena, eskolerriko mitua dena, etxeko jaunak. Etxeko jaunak, bere lurren jabe, bere joan arrasten, eskolerriko mito horiek, hori eta bazkatu dena. Etxeko jaunak, hor bizi, hor lanean. Bigarrenik, baziren lur jabeak, etxiti erdunak. Hor baziren hainitz kategoria, lehenik baziren berak laborariak zirenak. Berak beren etxaldia jolarazten, etxitier bat edo bi bat zituzten, eta jolarazten zituzten usu beren ingurian ziren etxitier horiek, beren gian, eta berek jolarazten zituzten etxitierak, berak laborariak ziren, laborantza bizitik usa ezautzen zuten, eta beraz etxitierak usa kudeatzen etxeko jaun hat, simple bat denok ez diagokoak, eganen duke. Eta beste kategoria bat bazen, jauntxuak eta izendatzen dituztenak, horiek ziren etxite eganderat zituztenak, errentetaz bizi. Bakatu, errentetaz bizi. Beraz, ez dakiten exokoat zer motoretak beratzen hartu, baina bazituzten, hamar, hamekar, hamar, behi, takitzon bat, batzutan ustelut bat, hemen batzela bat, goita bost nintziteak zituenak. Beraz, beren eta jauregietan eta bizi ziren, eta kudeatzen zituzten beren txitirak, usu, artekari batekin, kontrabestra. Eta kontrabestra horiek, bien artean ziren, nausien eta etxiteren artean, eta bon, azkenean behar bat, zute, hemen gain di, zute, horretzapen unik, utzi, bien artean ziren, eta azkenean, bi estokan artean ziren, eta zute, horretzapen horak utzi, bat zuen beden. Dio gero, bat ziren, lurgabekoak. Lurgabekoak, hor dira, laborari, xumeak. Eta hor, bat ziren, hor, berriz, ziru kategoria, beraz, ari ziren, lur jabe bat entzat, edo esitiak ziren, edo aferman ziren, edo mutineskato. Horrean, denetai bat zen, argungutin mutineskato, gara edo, langile zela. Langile zilela, hilabete esan dibat, nausi bat entzat. Zorbait izan dira, guti. Aferman, hainbeste urtean eta kitxo. Laboraria, etxen, bere etxaldean nausi zen, pagatzen zuen bere lurren arabera, eta etxen nausi zen. Eta hiruaren, etzen biziki hori eta epoka hartan, aipatzen dut, gerla entzineko garaiak, aipatzen ditu. Gero hiruaren kategoria etxitierra. Beraz, etxitierra zen, ostean, Austinek aipatu du, horako feudalismo bat, eta garaiaren beresto batzu, bazen lur jabea eta bazen etxitierak, beraz batek fornitzen zuen lurra, bestiak fornitzen zuen lana, pesoa. Beraz, lanaren truke biltzen zuen parte bat bizitzeko. Eta beraz, beraz hazi horik askoan, lana zela etxitieraren errola, eta jabearena bakarrik lurra emaitea. Beraz, zer zen etxitiera? Sistema berroita xeia haintzin. Berroita xeia haintzin. Bakizizenako data hori haitatzen dutan, hortzian Austinek haitatu du, xeitasunetan sartuko naiz. Berroita xeia haintzin. Etxitiera bizen zuen ustaren parte bat. Partea, nahiz beti hor ere xeretasuntan sartuko, baina fite erreteko. Ogia, erdi. Bilieta.
Lian, bihikatuetan, erdi. Artua, legoetan. Lau lego, sei lego. Zerako, legoetan, bakotxak bere ardura bat zuen biltzeko. Beraz, biltzen altzuen, denak elgarrikin biltzen altzuten, edo batek berantago, edo ez, eta beran umitasuraren eta gatik, eta etzen berpizua, eta berdian, legoka egiten zen. Lau lego nagusia, sei etxikena. Kabalak eta denak erdi. Eran nahi dut, behikopa bat, erdia etxitera zela, eta bestia nausiarena. Poaliriak etxiteranenak, urdiak eta horiek, egita gantzera eta hori etxiteranenak. Gauza importante bat, etxaldea, zuen etxiterak kudeatzen. Nausiak zuen, lana kudeatzen. Beraz, hak zuen manua emaiten, noiz behar zen ere, noiz behar zen bildu, noiz behar zen kabala bat saldu, besteak erosi, eta bat. Hori da, importantea da, konkretzeko nola txitiera bere lanean beste menpiko zen. Hori horiek bizkat eskematikoki kontatzen ditut, ez ziren beti egoera hortan. Baziren, bai nausi, konfiantzasko harremanak ere baziren, batzutan, nausiak usen ziuten eta etxiterak, beste batzu bate, denetak izan da. Baina, eskema baten eta erraiteko, hola kontatzen dut. Eta beste gauza bat biziki importanta dela, opari eta beste. Horean, opari eta beste zer zen. Uztaren parte bat emaiteaz gain, behar zituzten serbitxu eta opariak eman nausiari. Eta horiek, etxiterek, sofritzen zuten hori, epailatzen zuten hori, horako zapparkuntza bat bezala. Entzun dut, hene lekukotasun biltzearekin, entzun dut, batzuek, esak batzuek egiten, hori behar duenari emaiteago ba. Hordean, ze opari mota, egu berriz, antzera pareat, paskoz, dita pareat, horia, horio hartzkoak eta horako. Ez nahi, bada egiz gauza egiteko horri buruz, eta hori, da, hori hortan ageri da feudalismo erresto batzu. Bazen ere, kartirka, latim, harremana. Hamarena, markatu ez. Hamarena, latim. Hori da, irautza haintzin, apesek eskuratzen zutenak. Irautzak, zangoz gora ezagir ditu horiek, apesek ez dute gehiago bildu, baina dauntzuek bildu dute, berentza. Eta beraz, etxitierek berrukan dute, delako parte hori, hamareko parte hori, eman. Arde, ez zen hala ezkiatiak, bena, kontratuetan hemen bada kontratu bat, elkarri dauzetan, mila behatzuneko da, eta anegida batim, ez da hola ezkiatiak. Zer zen, zen baitetuta? Arga, latim ez da hori, latim da, parte katzek, edin haitzi? Hamarrikoa nausiari. TVA. Latim, parte katzea egin haitzin, lehenik hamarriko hartzen, nausiari, da gelitzen zena, parte katzea. Gero edizkan. Hamarrena. Horiek olo, kontratuak, urtekoak. Urte bat edo gehiago. Nausiaren borondatez, Beraz, prekaritatea handian, etzakiten berdin urte bat eta besteat kanporatak izaiten altziren. Zien, etzakitzen familietan genealogia egin duzuen ez edo, familia batzutan, bizi batetan, bo, sei aldiz aldatzen zuten, etxez aldatzen ziren. Aldatze horiek egiten ziren, azaroren hamekan. Jondoni Marti, amiku zen, hene eskualdean beden, Jonde Martia ditzen zuten. Jondoni Marti, Jonde Martia.
John de Martia, haipeste kaskoetan sartia zen, ene familia, John de Martia da etxez aldatzia, ez baita espada beti, txandea aldatzia, apartamendu aldatzia, ene aitaren zan, John de Martia zen. Ez da beti azalduen amekan, eh? Batzutan, asibero leman dezan, domitxinen, etxarrin, eta obiasen dorez, obiasen dorez. Ebitzen zuen, eskualdeak, mendiak edo, zirenez edo. Bon, nahiz, gehiago sartuko. Etxitiakoa Frantzia. Horrela zuak bauzi egipan eta bateko karta. Beltzago eta etxitiak gehiago. Odea, kasu, estatistikak, degero eta aipatuko ditut, ez da xifre fidagarrik, salbu unik emanen dituztanak, konkri du konzien zen dako. Beraz, zen dako, inkesta nazionaletan, hainiz inkesta izan dira, beti teknikoak, ez sozialak. Beti, nahi luzien estatistikak, atzeleten adituzie, zonbat hektara hartu, zonbat hektara hogi, zonbat kabala, zonbat ardi urte eta nahikoa. Baina txekulan, zonbat laboral, zonbat familia biziziren eta ze estatuto soziala zuten. Hori, ez da nire atxemetena. Beraz, ikusten duzien bezala, Landeseko departamentoa eta eskoaregia, etxitierroa zuzena, direnik. Departamentoa, hamarriko bederatziak eskoaregian ziren. Eta etxitikak, eh? Beraz, Akitania sustut eta alie badira horako salbuesten batzuk, alie eskualde horretan. Mila behatzea eta hiutan eta batean. Eskualegian. Hordean hori, xifre horiek, 1800 eta latorreta hamabikoak dira. Beraz, inkesta, behar ba ez iragarria, salbu konparaketak egiteko. Konparaketak egiten aldira, zeren eta behar interpretazioa dute, dituzte, xifrek, beraz, egiten aldira, beraz, barnekaldeari buruz, zer ageri da, barnekaldea Xibero eta Baxena Farroa hartuz, eguneko hogoita bia orotara etxitier, baina, aniku zen, berroita hiroa. Eta, konparatu nahi bauzie atarratzen, bosta. Xiberun edo, ama bosta naski, Maulen, ez hogeia Maulen. Kantora benduka eta da. Kantora benduka ez. Eraz hori, amituzeko belitatuna, agerian ezarteko, bazen eskualerikoa, baina eskualerian ere, bazen amikuzen. Bon, xifre horiek. Horiek, xifre horiek, didagarria, zertako. Bekuk egiten ditugu inkestak. Gaur egun, egiten ditugu inkestak, joiten dira, herrika, saharrean ikustenak, galde diterat, ea, berrogoita zeian, zonbat etxalde, zonbat familia biziziren laborantzatik, eta baztertuz, ostatia, bi behi esnadunat zitenak, hori ez da laboraria, edo ahotza, hake bazituen behiak edo urdeak erazten zituen, ez. Bakarrik, laborantzat bizizienak, eta ze estatuto sozial zuten. Beraz, etxeko jau, etxitier edo beste. Horrean, hoita hamar herrietatik, hamar sei, baditugu eginak, eta ikusten duzie, nola, ze xifre, bon, ze diferentak diren. Horrean, ez dugu konklusionik eta eginean sobera fite, baina agiri dira ezberdintasun batzu, Aniku zen, manizan, ostankoan etxitier gutiago, arbotin, lataroita, sei, eguniko lataroita sei. Odean, egin ditugu ere, ez herrika, gana dut, administratiboko herriak, ez amorotze zokuse, bina amorotze eta zokuse, labitze, eta bizkai. Zer dako, xifrak ezberdina dira. Arboti hartzen bauzie, lataroita sei, txitier, baina zorota, berroita emeletzi. Zer dako hori, hor ere, feodalismoko erresto batzu,
agertzen dira, lehenoko jantxoen segida hartu dute gauko jantxoak. Jantxoak. Beraz, nun baziren jantxoak, badira gaur, gaur egun izan dira, bakatu baziren, delako lur jabe handi horiek. Eta beraz, jantxo horiek, irautza entzidekoak, altolatiak ziren, parropiaka. Zorota bazuen beria, Arboti bazuen beria, Bizkali bazuen beria, eta labetze beste bat. Eta hartako diferentzia horiek. Ja, ikerstan dugu fini. Adi. Bon, lehen, borroka. Landesetan, haipatu dut, landesetan, eta bazela, etxiteko biziki, kopuru handia zela. 1920an lehen borrokak hasi dira. Zendako, han, laborariak ziren, baina ere erresina biltzale. Erresina, bizue, pinu, zentzen zuten dirako hori. Epoka hartan, presioa biziki apaldu zen. Eta horiak, goxiak hilak, manifestariak izan ziren, borroka handi batzu, eta hor, lehen grebak eta lehen sindikalismoa hasi zen, landesetan. Komunistak eta aintzinean hartako da gaur egun landestako laborantza ganbera. Modefek kudeatzen du, eta Modefa sindikat eskertiara, ez da FNZ-la. 2020an, beren himnoa sortu dute, Los piketaloz, hori da, bon, bizt, oksitan da rezigna da, bebe gu batez kantatuko dugu. Taki da ideak zuten, zuten, mena musikal, takienak, txemen du. Borroka zitute, hori urtez, eta 1980an, haban 5.000 manifestalari, Monde Marsalen, jandarmak, zaldiz, tiratzen manifestalariek, hilak, eta abar. Hauziak, presondegietan, eta abar. Fronte Populara, eta gerla gero. Gerlatik landa, petenek sortu zuen bere sindikata, konfriri agrikultur, betzen zena? Konfriri agrikultur, ez. La confrérie de l'agriculture. Petenek. Horren kontra, erresistentzia deia hasier delarik, berroita lauan, sortzen dute, puskanaka, puskanaka, piskanaka, Frantzia libratzen da, eta hor, berriz, administrazioa eta sartzen da, eta beraz, lehen sindikata sortzen da, la CGA, Confederazio General de l'Agriculture. Ila honen du, Ogoi bat urtez edo, eta gero dejagertuko da, FNSOA lekia hartuko du. Gerlatik landa, eskerra gobernuan. Hori ide, biziki importanta da, Fronte Populara gerla itzin, bina ondotik, komunistak eta sozialistak gobernuan dira, eta beraz, berroita xeriko apilain hama hiloan, lege berria, denak zangoz gorak zaiko dituena. Eta hortan, hor da, edetako, guretako, hor da, egiazki horako bi urgune bat hartzen dena, eta abiku zen, bede ondori bat, ukare dituena. Zer gaiten du legeak? Lehenik, kontrakoa, aldatzen ditu. Nola ditzen hori, eskoera zizakit, bena kontratuak 3-6-9. Eranaino, etxitier izanike, Etxitier edo aferman, eren nahi dut, etxitier batek, bazuela behatzi urten kontratua, bere etxitier. Pentsa horrek ze aldatzen zuen. Prekaritatea, biztan dena, baztertzen, eta baita ere, bako txan bere egoitzaren ahainatzeko emeia emaiten, eta horra hartio, zer balio zuen, zer berrikuntza ezartia bere egoitzan, Eluden urtean, orduko urtean, kanporatiaz eta izaitia zirenari. Ordean, kontrat 3-6-9. Opariak, fini.
debekatia. Debekatia beno gehiago, prozedura dukoen kenal zuten, eta preso joan kenal ziren, hori lehen gauza. Partekatzea aldatzen da. Zian, errandut, erdi, eta lau eta sei. Hor, legiak erreten du, bi bat. Bi edena, heren bat. Denak, usta guziak. Bian, nausiaren zat, izan da, aldaketa bat. Galtze bat. Ordean, hor izan dira, borroka batzu, ea, bon, ni galtzen dut ementik, bena, aitzibetik, kondatzen ez nituen ustak, barnean sartuko ditut. Lusarrak ez nituen barnean sartzen, bena guai sartuko ditut, eta lusarren erdi hartuko dut. Edo poaleria gehisa hartuko dut. Edo minardia, erdi zela, edo kitoi dena txitierarena, ebe erdi hartuko dut. Anoa eta horako. Onean, hor hasi dira, tirabila handiak. Baina, ikusten duzien, nola, eta aldatu diren. Nagusiak, bortxatea da, biltzen dien, diru eta heneguneko hamarra, baztertzia, banko batetan, eta krediak ekol hor sortia zen, eta errola handia hukan du, bortxatea da eta delako diru horren baztertzea, egoitzaren hobetzeko. Egoitzaren hobetzeko. Horra hartio, nausiaren gaitz zen, baina arenatze guti, beritze guti. Sortzen dute, hauzitegi, parek idetua. Pariter, gara idar, berezia, sortuko diren hauzien finkatzeko, beraz, baziren judie profesionala, eta baziren nausiak eta etxitier. Dona polen, bazen, bai, kantonamenduko hauzitegia, baina ere, hauzitegi arrondizona, ere mu handiakoa, kudeatzen zituenak, bai, Baxenafarro guzia eta Lapurdi guzia. Edo, Bixiberu guzia. Hemen, hauzitegia. Eta, zuretzuk hori dira, behar bat, hauziak, hostilale atxaldetan ziren, eta merkatea gineta, joten ziren hauzietara, nigar egitea edo egitea. Beste gauza importanta bat, etxiterak, galde ginez dioz, aferman pasatzea, aferman pasatzen zen. Ez zuen beste paradari, ez zuen egitusatzen ean, salbo bizpahiru kasuetan, importantenak abipateko ditut, nausiak egitusatzen ean zuen, berak hartuz etxadearen kudeaketan. Beraz, lan eginez etxalean, edo mutin eskatuak ezagitz, edo mutin eskatuak ezagitz, edo bere etxalean dituz, edo hainizkak, berak hartzen atzuen, edo bere haurrek. Eta hor ere izan dira tirabila hainiz, zer eta letia lan osu zen, eta ardean arteka batzua ziren, eta hor hausietan prikatu dira hainitz, kasu, nuen hausiak nahi zituen ez dakitzon bat etxalde, bere gain hartu, baina hori eginez ez dakitzen bat familia dezagertu eko ziren, beraz mugatu dituzte delako beren gain hartze hori, mugatu. Ez zuten, uste dut etxalde bat bezik, ez zutela bere gain hartzen ahal, eta peina bide. Beraz, orokorki reiteko, legiak ze ekarri du, lehentasuna eman du, lura, joan azten zenari, eta ez lurraren jabeari. Hori da, ezkenean, berroita segiko legiak hori du ekarri. Etxitierroa aipatzeko gauza bat bakarrik, ustean aipatutu, besuak ikartzen zituela etxitierrak. Eraz, traturak aipatzen ginituelaik, tratur baten eostia, etxitierraren gaintzen, estanena, lana zen, ze ikartzen zuen tratura, lana erreztia. Beraz, nausiak ez duen zuzura jatzen. Beraz, hor sortu dira
aktore important batzu, aipatu dugu Jean Ricard, nina juka aipatu beste norbet, Eliane Mazondo. Eliane Mazondo, denek ezautzen duzue, ezautu duzue, bainat, horren aita. Horren aita, ikertu dut bere bizia, ez dut eko arraz finitu, baina egiazki bada zer erraiteko, sindikalista zen, biziki argia, behar da ikusi nola borrokatu den bilkuretan eta nola izkiatzen zuen, iduriz, bretsuare ikasia zuen eta juristen aitzinean eta biziki urusia mintzatzen zen eta argumentuak bazituen. Hemen, CGA-ren barne FNSO-ako ide, etxitieren ordezkari, Frantzia Maila Artio, beraz, izan da, departamentuko etxitieren sindikataren lehendakari. Izan da, auzitegietan ibili diren eta judie horien laguntzale, etxitieren laguntzale, eta izan da ere, Frantzia Mailan, Frantziako etxitia sindikataren administrazio kontseiluko kide. Eta hor, harremanak ban ditu, Jacques Duclosekin, Jacques Duclos, harrekilan, harremanak ban ditu, eta frangontza ezagutzen zuen. Hortzera, ez dut uste geheran, komunista zenik, Eliane Mazondo. Baina, pentsatzen dut, bere, Jacques Duclosen ideologia parte bat, parte katzen zuela, jende xehien eta laborari xumeen defendatzia beden. Egia erran, beste guziak bezala, Eliane Mazondo agerida bere intzaldietan eta eskaldun fededun zen, eh? Bainan, laborari xumeen eta xehen defendatzale xutsua. Beraz, izan da auzitegietan, borrokatu da, sartu da, zen ere, departamentu mailan, legiak ezartzen zuen, batzorde bat, nun, aferma eta etxitier kontratu modeloak, berriz, nola garen dut, beste formatu batetan, behar ziren, izkiatu eta inpusatzen zutenak, harreman berrietan, ordean, modelu batzu, sortu dituzte, eta batzorde horietan Eliane Mazondo barnezen, eta borrokatu da Bidasuneko perre baten barrean, perre jurista bat, Poitieren dretsua erakasten zuenak, eta bo. Eta behar, interesantza da, ikustea ze argumentu zituen horako borroketan. Hemen garrun gaizkitzen zen. Agun gaizki ikusia. Marxista bezala ikusia zen, marxista izena, marxista. Beherba Jacques Duclos ezautzen bizien eto, ez dakit, nik pentsatzen dut ez zela marxista. Bere bilkuretan beden, bero mintzaldietan beden, ez zena, eta hola ageri. Gaizki ikusia, nahiz eta laborarietaik ez. Horretzapen onak utzi ditu, laborari, guai adinekoak, dira, mintzatzen dienak hartaz, benen horretzapen unak utzi ditu. Eta Hilda Giro bitxi baten erdian, berba, sindikalismoa edo amikusteko laborantza badalikatua da, hori ere gazte dira. Berreta emeletzi urte zituen, berreta emeletzi, Eliande, berreta amairuan Hilda, zendu da, zaldi baten putar, baten ondorioz. Belainan okanik putar bat, gaizkundu, septizemizeit sortu, frangofite, zendu da. Diende, errandute omen, mezinderek, ez zutela ursa soinatu, fresh. Hori, zoro mora. Ile, alderdi irrum, eta gero, baina egia dena, da, Uztaria zazpi batez, egortza izan da Zorotako Eliza. Zorotako Eliza gandika, gendia gampuan barrenean eta horiek atxeman ditut Le Sion kaseta artikulu bat agertu gita. Beraz,
dendia komilka zortakoa izan, baina Donapoleko gazetan ez hitz bat ere. Dakinez, dakinez, hirurtelenago, menziel mezindera, zentzu zela, gauza hainiz egin zituela, laitzen, laitzen zendoa, menziel, hiru numero bere hitzaren omenez. Menziel hiru numero, bena jande mazondo, ez hitz bat ere. Salbo, le zion, eta... Beraz, etxitiera, laborari argia, borrokalari ausarta, laborari argia egiten dut, zen eta berbe mentuan eta paraleloki, tratur bat bazuten, mazondoek, nok aerosiakoen lehena, mena mazondokoek bazuten berrogoia aintzin. Tratur bat. Etxitier bezala, bentsa, berek erosia. Jo, behar bat zokorrek eta ezautzen dutenek, etxitier ziren zorotako etxartian. Iduriz etxartia etxalde handi bat zen, alurgunak eta iduriz, Bena, kratu bat bat zuen, berrogoia entzin. Berrogoita zazpian, Lurberri, etzen Lurberri deitzen, Lurberri entzinekoa, sortu du, barne zen, berrogoi bat kide ziren, eta zerrenda hori, frango, interesantea da, irakurtzia, Egan de Mazondo, beraz hori atxepeten da, bere onduan bada Dabadi, bere onduan bada Etxatz, eta bera dauntuen onduan bazen Egan de Mazondo. Eta gero, kontatu du Agustinek, nola zangoz gora ezagir duten ekipa hori. Baina finituko dut, egan ez, ze giro zen eta nola pasatu zen. Hauziak izan dira. Hemen, hauzitegia bazen, hiotan hori eta hamar hauzietarik, ez ditu denak aipatuko, bakotxa badu bere berezitasuna, interesanta, bi gabezik ez ditut eta aipatuko. Baina lehena, Egan de Mazondok hasi dien hauzia. Horretzen ziste, legia, berroita sei eko apilaren, hama hiruan. Beraz, sei laite berantago, lehen hauzia Mazondok emaiten du. Eta, harikilan, Jean-Marie Larroquen, aita. Arbotin, bidetuania, txalde bat, oare egitier, eta bako txak bat zuen bere kasua. Ordean, Egan de Mazondok zertaz borukatu dira. Lehenik, aferma galdindu, eta bere ala ukandu. Etzen problemari, legeak erretzen zuen horrekena zela. Beraz, gaina horiek ziren... Ba ziren handanat, hanen divizioan ziren armotiko jauregia. Zumeitu bizautzen duzien txer. Beraz, aferman, promenari gabe. Bainan, borrokatu dira, aferma ba, bainan ze presiotan. Nola kalkulatu, aferma. Horrean, lekuak erraiten zuen. Erraiten zituen gauza batzu, enan ez denak. Ordean, borrokatu dira eta pentsatzen dut. Paraleloki, Egan de Mazondo ari zen lanean delako batzorde hortan. Nun, aferba kontratu modeloak lantzen ari ziren. Eta pentsatzen dut, nun behet, bere hauzia baliatu dela, argumentu batzuen atxemaiteko, baliatzeko. Eta beraz, zonbeteko ari buruz ezan hortasuna, espertak pasarazte, kontra espertak, biziki interesenta da, ziren eta esperta horiek baliatzen dituzte hemengo presiuak, hemengo errendamendiak, hartuan, eta gaztainak, gaztainekin hasten ziren urdiak, hemen. Eta beraz, hori ere, zonbat behar zen kondatu, hanbeste horien, hanbeste gaztaina, beraz hanbeste kilo urde, eta horako. Interesenta. Berroita zazpian lehen erabakia. Donapoleko kasetan, hor bada artikulu bat. Interesanta, azaltz egin duena amiku zen. Lehen hauzia, lehen erabakia. Eta hor, eta biztuan era, bazterrak pizten ziren. Hautsi mautsi bat izan da erabaki hori. Ez du onartu Egan de Mazondok, eta deiet batetaik
dei bate, beste bate, dei batea hartio eta joan dira, paisea, kasazio hartio. Eta berroita ama lauean, ukandu erabaki, behin betiko erabakia, baina zendua zen. Bere semeak du, genian baliatu erabaki hori. Beste hauzi batzuk handitu, baina ez ditut aipatuko. Beste hauzi bat, mila beratzen eta oita bezortzean, nagusi batek, hiru etxitiak kaporatu nahi ditu. Bere jauregiaren ingurian ziren, nahi ditu dena kaporatu, galdin bat baitakote, aferma pasatzen. Errefusatu eta kapo. Beinat Mazondo, semea, Beinat Mazondo segida hartu du, bere aitaren segida hartu du. Semea defendazale, beraz, auzitegiaretan. Afermari, galderari, afermaren galderari, ez, beraz, kanpo. Haurean, nausiaren argumentuak. Beraz, hiruak bere etxe ingurian, berak jonaraziko ditu, beraz, legearen pean sartzen zen. Eta frogatzeko egiten alduela, badu esperientzia, laborantza ezautzen du, bi hektara deia joan azten ditu, beraz, laborantza badaki zer den. Etxiteren argumentuak. Bai, bai, baina mutxur dina da, joton eta zazpi orte ditu, beraz, gure kontratua finitu eta joton eta hamar ianik. Bi hektara baditu bai, beraz, bere gauregiaren inguruko parkea da. Eta hiru etxalde batean, ezkian aipatu dut laste, hiru etxalde batean, debe katoa da. Baina bakia, hiru etxiterak aferman pastu dira. Eta izan da berriz beste hauzi bat, berantago. Hora, ez dut gehiago aipatzeko, hori da, hori zen, bakari, girua zer zen erakusteko. Giro horrek, sortu du biztan dena, hemen, klase sozial batzu izan dela. Eta, ustean aipatu duguna, eta gero behar bat, beste otsai ostegun batetan aipatuko dugu, zerbait, geroari buruzko joera bat, berezia, amiku zen berezia dena. Hortik sortzen da, ez da ontsa, amiku zen ontsa konfritzen ahal, bat dugu hori, konfritzen, onartzen, asumitzen. Etxiterak, hogoi, eta hamar urte beden, eman dute dezagertzeko. Nire ezautu ditu, dieto eta hamaz azpian, aziren honek bat edo beste. Luze izan da, luze izan da, denetarik baitzen, baziren nausi argiak, batzu, galdegin gabe, aferman pasatu dituzte, etxiteak luzeak. Batzu, ara izan dira. Beste batzu, galdeginez, problema gabe dena pasatu. Beste batzu aldiz, beren, nola garen du, larderia irakutsiz, nahi duk aferman pasatu, hitz pasatuko, eta egon isilik. Eta, jende hainitze, isilik egon dira, hausak, beldurrez, hausaktia ezkazez. Menpeko baitxean. Bai, bai, hanbeste urtez, hanbeste mendez, menpe izanez, denetak izan da, horrek du esplikatzen, ustez, ogoi, goita hamar urte manduela, hemen, eta deja ertzeko. Eta esplikatzen du ere, delako ostian aipatu dugun laborantza modernoari buruzko errabia hori. Hola, finirut, azken diapoa, badugu hono zer egin, eta laguntza sekatzen dugu, mire esker. Duela, goita bosturte, egin ginoen lan baten ondorioa emanen dozue. Eta guzturte, mila behatzen da, eta maikoan egin ginoen hori. Hortian, pasatua da, hortian, baina, interesanta egintzako aipatzea hori, zenta lotura badu aipatu dugun gai horrekin. Etxarin, hortian, egiten gintuen formakuntza batzu, teknikalaria buruz, garapen ekonomikoan animatzaile ziren
jende batzuri buruz. Hori Frantzia uzitik etortzen ziren, eta baginuen formakuntza bat, aste bat irauten zuen, labora, aste lehen eguerditik, euskaila eguerdi arte, lau egunez pasatzen zen, eta formakuntza horren helburua zen, lurralde batean, identifikatzeat nor ziren lurralde hortako eragileak, aktoreak nor ziren, ez bakarrik laborantza mundian, baina orokorki, komerzat mailan, beste ekonomia sailetan, kultura mailan, ara, aktoreak nor ziren, eta ulertzea beren estrategia zertzen. Gero ikusteko, ja, estrategia horiek, elgar, bustartzen altziren, bai edo ez, lugarren garatzeko. Ara, hori zen, formakuntza horren, helburu. Ordean, proposatu behinuen guk txarrin egitea ikerketa bat hemen hemengo zen, eta garai hartan zen hemengo zen zirabizi, bazen egoera berezi bat, ez dakit horretzen zizten, eskualerri osoan abiatia zen ere eskualerri 2010, bazen horoko horrean harako garapen prozesu bat abiatia zena, eta interesant eduritzi zaukun, soakoat egiteat hemen hemen hemengo zen. Odean inkesta bat eginik izan zen, hoita amos bat jendea ditu, lekukoak osertzen ziren, odean binazka ebeten ziren, ikasleak binaka, eta han inkesta egin zuten. Odean, lan hori Pauiko Unibertsitateko erakasle bateko gudeatu zuen, Gilbert Daragoza deitzen dena, zaket behar zumentzuk zautzen dute, eta harrikilan egin ginuen gero analiza, eta harek atea ondorioak ditut aipatuko ez denak, bi horren pasatuko baitituko, baina hiru edo lau ideia nagusi. Ordean, inkesta hori, puntu bat gara, ze galde egiten zen jendea. Galde egiten zen, kondaz ezaten beren ikuspuntutik, azken hogeita hamar urteak nola pasatu ziren, zer pasatu zen, eta beren ikuspuntua zer zen, ze analiza egiten atzuten, pasatu zen historia horta. Hori lehen galdera, eta bigarren galdera zen, etorkizunari buruz, ondoko hamosturtetan, zehiri buruz behar den joan. Bigain nagusi horien ingurian ziren edamanak inkesta horien. Hortian, zehatea zen. Lehen gauza, zen Jean Ricard zenaren erreferentzia. Hor, atea zen argiki, Jean Ricard hori urte leheno ira zen, eta bi urte leheno. Jendek erten zuten, ez da dios pasatzen Jean Ricard hilez diot. Hautetxi ez zuten neokea ipatu adibidez Franz Dubos, zen orduan hemengo kontseilaria. Inkesta batetan ere etzen agertu hautetxi ospetsu bezala. Egan nahi du, jende burutan ez bakarrik laborantza mundian. Baina gainateko mundutan ere, Jean Ricardek egin obrak, erreferentzia handi bat izan zela, eta gero bai honez gehotz, zerbait desagertzen ari zen gauza bat tian ginela. Hori lehen ideia nagusi bat, gero nahi behar izan duzik alderetan esartuko gira, baina hori lehen ideia atea zena. Bigarren ondorioa izan zen, bai, Dona Pauleko herriain berezitasuna. Hor, Daragozak errantzuen, bazela haustura bat, mitza hori errantzuen, egin ruptur, haustura bat, Dona Pauleko herria eta inguruko herrien arte. Eta hori lotua zela, etxetiaren historioaren, hori lotua zela, zenta, kusi duzue, etxen jabeak, parte bat beden Dona Paulean biziziren eta etxetierrak inguruko egiten ziren. Eta pentsatzen duzie, bai Agustinek eta Jean-Claudek ondatu dituzten historioaren giberean sofrikario handia bat zela etxetier izaitea. Eta ez ziren etxetierrak Dona Paulean zola plazere joiten, merkaturen egiten ziren, xale erospenen egitea, baina itziren demora, zuten demora hundik pasatzen Dona Paulean, filte itxai beten ziren. Konparaketa argura egin dut, Doni Bane Garazin gira. Doni Bane Garazin, beniko laborariak.
etxen jabeak gehienak han. Han astelen osoa pasatzen zuten, eta zuen platiz, aste arte guztatio egitean. Eta, ho, bada, bazen horako haustura hori, desoreka hori, Donapauriko herria eta inguruko herrien artean, eta, zenta, Donapauriko, bai, lur jabe ziren horiek, ukan dute luzaz, mespretsua hondi bat, txetiarre buruz, hori inkestan agertu zen argiki, batek erran omen zuen, ara, historian horretzapen bat egin zuen, da, badakizu zer egin daugun, etxetiarrak, dexobo bat erosi du. Dexobo bat erosi du, etxetiarrak, hori, afuntia, afuntu bat bezala. Ara, hori esen dut zuten, bai, trako, horiko, lur jabe horiek, zuten, zuten soportatzen al, eta hori gertatu zen ere, bai, permaz hori etorri zelaik, eta berroita amarkada hortan, pasatu ziren, eta ingurukoek, laborariek, kanpoko txetiarrek, zuten komprenitzen, nola, mespretxo hori segitzen atzuten herburuz, zenta izan zen modernizatze prozesu hortan, laborariek sosa idazen zuten, bai, usi dugu, lo berrik ilan, teknika berrik ilan, dinamikoa, ekonomikoa berriz bat sortu zen, sosa idazen zuten, eta sos hori horrek ilan zuten erosten txukaldeko frigo eta edenak, eta horiek komerzan berek zuten etxatzen. Horren, sosa beti liku bera imiten zen. Eta batek, laborari batek egin zuen, hori ikusteko, mesfiantz hori Donapauri eta inguruko egin artean, egin zuen batek ez da sekulan amikuzeko kontseilari bat Donapaurikoa izan. Hora, hori... Kontseilurokoa. Ez da sekulan Donapaurikoa izan. Hora, hori historiori. Hiruaren gauza bat, agertu zena ondorio bezala, nortasunain inguruko afera hori. Eskual kultura, eskualdun izaitea, zer den. Eta agertu zen, goita amaren gesta horietan, harako postura aman komun bat sortzen ari zela, kulturari buruz, kultura beharrezkoa zela lugalde honen etorizunain dago. Eta ikusi zemen, rare ez da bat artea zela gai hori, hori nik sorpresakoa nuen hori ikustea, eta gero, hori lotzen balima da eskualerria 2010 egintzen ikestan orokorrian. Ordean egintzen, han bat, ikusteko eskualerriko oinarriak zertziren. Eta hor, atea zen, gauza bat oinarri bezala, eskualerria egiten zuena, le sentiment d'appartenant. Lugalde bati horri dugun atxikimendua. Eta hori azkarkia gertu zen hemen Donapaulen, izan ikane ikuspuntu desberdinak, gero zeriburu joan edo, hori agertu zen elementu importanta bezala. Eta azken puntia agertu zena, ondorio bezala ipatuko dutana da, etxetiarrek ikusi dugu, beren duintasuna, dinite, hori eskuratzeko, eta etxetiarretik beren duintasun hori eskuratzeko, ekonomiaren bidez egin dute. Garapen ekonomikoaren bidez egin dute. Eta hori zen, presentatu izan den gauza horrek argik emaiten du, laborantxean modernizazioa egin lan, lokerri kooperatiba egin lan, teknologia berriak sartu dira, toazitakoa egin da, eta teknika hori egin lan denek egin lan, eta hori izan da, duintasun horren eskuratzeko, dinite sozial, garapen ekonomikoen bidez egin da, eta horre pausatzen du, euskal nortasuna ez denez garai hartan euskal bazterreat utzia izan. Eta seguraski berdin eskuaren galtzea ere. Eta hori beste leku batzutan, konparaketa egiten manima da, infagaldean beste leku batzutan, ez dugu inkestarik egin mendialdean da, iduritzen zauku, orduko garapen ekonomikoa laborantxa mailan, Frantzia mailan beste eskualdean hitzetan,
laborantzako orduko garapenak, bazter utzi behar zituen, ordu hartio ziren usaiak, tradizioak, pratikak, modernismoak gauza berri batzuk karra hasi ditu, hartan behar zen sartu, gauza anitz baztertuz. Eta hori, Bretañan hartzen bani bada, beste leku askotan hori ikusten da. Hartzen bani bada mendialdean doli bane garazi baigori eskuade horitan, hori modernismo hori behantu etorri da, eta beste modu batean etorri da. Eta etorri delarik, hirutan eta hamar, larro goi abarkada hortan etorri delarik, jinda memento berezi batean, euskal kultura baloratzen ari zen memento batean. Eta hori, duri luke, eskualerian beste leku batzutan atxe baiten den laborantza garapen klase bat, bai gehiago Moskina ekilan, eta hori Muhama, Baianako bestetan ikusten dela, laborantza gartzen nilekia, iduri luke, berantxago joan direnek, beste lotura batekilan kultura gehiago sartuz, hemengo inguruko gizartearekilan eta loturak gehiago azkartu dituela. Hala, ordean, horiek dira gehiago senditu gintuen gauza batzu orduan, eta biztan dena hori behar luke gehiago barnatu, hipotesia bezala pausatzen dira, behar laike hori barnatu, ikertu, berdin, hori universitatean tesia egiten duen batek edo hori balio luke, hori ikusteatzen, eta jartzen bani bada iparaldeko arratxa mairan, Bada, amikuseko eskualdean, guen, bidaxunean ikuse, eta xuberozola behitena. Hemen, eta beste lugaldetan, gehiago argiaik lan ari dena, azkuntzaik lan ari dena, desberdintasuna hundiak badira, eta hipotesia bezala da, hemen, etxetiar fenomen hori, Jean-Claude Gerrandu, biziki, aira gehiago atxamentzen zela amikusen, ezen da beste lugaldetan. Seguraski, etxetiar fenomen horrek duela hemen garapen mota berezi bat sogara hazi, dinamika egin, eta beste eskualdetan, etxetiar fenomen hori aguro baitzen behar din, ez dara gauza beratxe. Hara, guk atera gintuen ondorio horiek, laburki, gero behar bari mota gehiago barnatu, hor dira. Zuberan duzun ikusteko molde hori, Erekar Jaunak, nik ezaututan urtetan, hori profeta baten bizala, iduri zaut, hola ikusten zuela. Bistan dena, ekonomian zela, lan egiteko manera, baina ez zen bakarrik ekonomian, eskalduna zen, egipuntetan. Eta ez ziren beste gizaz, ez dut uste beste gizan asmatzen ahalzila, lekugunen eta eskualerrean gerua. Eta iduri luke, berak begiak etxe onduan, ba, ez da bakarri jari gula gertatu. Beste zumein bada, iduriz denak utxin duztenak, ba, gizu gure kultu erlizioko azerta egildu den, denak utxinak, bazter guziak galdiak, eta biztindan ondo utxia, ondare bat, jenden gogotan, eta ikaragarriko irautzak hartzen dira. Hortaik bada, Jean-Luc Arten izarretik gelditu dena, nik uste dut, Pitro batek utzi dina, mendialdia. Berak denak utxintu. Erten alda, Pitrok zer reusitu du personalki denak utxintu. Hori errande jaiten alda, beldurria bera eskidea da, respeto handia bat jendako, eskidea nien ere. Eta bizkitartean, ez du iduri bena, hain izpiritu hua, gu baitan, planean, zei gizaz, ez gira miak buruzkoak, baina horre, da, ari da, ba Jean-Luc Artekin ere uste durik ertatko dela. Eta zien, ikesta hori, nahiko, interesanta da, horrek emeiten du, la preuve par neuf, hori zela, bere ametsa. Eta, da, bon, da, Jean-Luc Artekin, eta amikan joan da, galdera, ez dakit, nahi tebo osatuko da, emana, bazikati di kausati izan dela, bizi izan balitz luzarago, gara, hemen izan den garapen, laborantza garapen hori, ja,
baiko garapena izan nintzen, edo beste modu batean kudeatuko zuen, ara? Hori, galdera hori denen burutan, fen, denen burutan, aniz burutan da, hori, galdera hori, eta kontzitu gara zuzena. Zerbait erten alda, arari, eh? Nik egan ezake, ez ziren gauzak arras, gau bezala pasetuko. Uste dut, laborari tipien asura gehiago bazuela, errekarri jauna. Lekuko ekonomiaren zat atxikimendu gehiago bazuela, liburian zazen dut, nola lur berrik, mede, sospilarekin, laguntza ekartzen altzuen sektore batzueri, ardi gazna, edo nikaita bipera, edo, eh? Mainan, errentabilitatea realik motora, beste zaizik. Finantza. Finantza. Egokituko zuen, bera ikusteko manera, ene ustez? Egokituko zuen, segituko zuen, beste nora iban olen, noan, norantzak, bide berriak, sendra berriak, nuntik joan zir, ene iduriko. Guai, hor, lurra maget da hori egiten diusten olako gauza batzu, ez dut uste, tabatuko zituenik, eh? Ten hori abano lehen, ose horrenik ez egituko zuen. Bide hori egin hartzile. Abertzaingoa eta harangiari, bere asmoetarik batzen, haragiaren industria edo ekoizkena funtzatzia hemen zeren. Azkuntza alikia da, eta biztan da, hartoa zitakoa miakuru bat izan da, baina hortaz aparte, bada beste ekoizpenik ere, merezi dutenak sostenatu gizaitia, eta bizipide maile direnak. Gero, beste gauza, etxetiar fenomeno horri berzienteko, Baragozak bere ikesta, bere ikesten ondorioak finitzean egan zuen, la période du métayage n'est pas encore cicatrisée sur un procès. C'est là, après la vie, ça cartouille. Il y a un seul marqué qui. Pour nous, Mimbe la dîner, il y a aussi un peu Anitz Brutan. Et je trouve que Horbala, l'ouvrage de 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 l'Ouvrage Olako gauzak editzen direlarik, emetu artez behar da hori jatatu. Katarsiz, kolektu. Fenomen de katarsiz, ara, hori behar da egin, ez dakit, ze moduan aterrean, hori behar da ipatu, bizian gauza, historioan izan den gauza bat, sofrikariak sortu ditu, eta hori aipatu, aipatu, eta gauza plongatzeko behar diren gauzak. Ez dira behala borgatuko, eh? Ez duain aspaldi, bain da helen, gitarra joile erakasle baten ondotik, sumaitu urte egiten, bale, eh? Eta andereak, baziren izpailo andere, txontan. Eta espakatu zitzakon, bere solasetan, eta gazter buruz. Mezeko, on peut plus avoir de bon, eh? Ez duen d'avoir tout le bac! Leku egin enintzen behar nuen berriz ahal joan, dena aldo zuzikitu. Bazakin alta erakasle nintzen, jo. Baina, urteko da, guaiztian doxogu aipatu duzu, baina, jo, bada, arraien zur bat, batzuk, ez dute, ize, eta lixeituko, eh? Ba, anekdota bat aipatzeko, lekukutasun bat personala. Erregi batetan, hain nintzen, dena, etxitzeko aipatzen, laborari bat egin. Biztadena, erri urtean baziren hoita hamar etxalde eta gaur egun zortzi dira. Zortzi horietai lau, denak etxiko jabeak. Biztadena, gaur egun denak etxiko jabe dira. Lau etxiko jabeak etxitier seme, lau etxiko jabeak etxiko jaun seme. Na, ez gituk nahazten, da? Amikusen biziki, etxetierrek ukan dute paha da, etxean erosteko. Hori beharra eran. Nik arbatza ikusten dut, abaziren hamairu etxetier, ez da baino hori horai. Denek, badira hono zumeiterritan,
Fermandura. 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 Fermandura.